Baigorriko zazpililiak, Jean Duvoisin. Behialako egunetan, behin batez, Baigorriko jauregi zaharrean ziren arto zuritzeak. Badakizue arto zuritzeetara biltzen hori dela inguruetako gazteria, eta holako bilkoietan laket dutela kantu zaharren kantatzea, eta noiz baiteko konderen egebehitzea. Halako solasak, Baigorriko her jaunaren gogoko ziren. Joan zen, beraz, arto zuritzaileetara bere alaba Andrearekin. Han baziren zazpi neskatsa gazte, deitzen zituztenak herriko zazpililiak. Hekeiri buruz, hau egan zuen jaunak. Aurten, ene alaba Andrearen eskonarazteko gogotan naiz. Zuetarik zeinak ere polikienik eganen baitu kondera sahar bat, hainari dote on bat emanen diot, ene alabarekin batean eskontzeko bere hautuko gizon gazte batekin. Solas horiek begiak argi arazi zizkieten zazpililiei. Senar bat norberak hautatua, harekin dote ona, horretan bazen bakoitzari zertaz bihotzean pilpil eragin. Baina nola ahalke zerbaitez, hetarik nehorrez baitzen mintzatzera abiatzen, jaunak egan zuen. Lehenik hasbedi leizarazuko gana, adidezagun dakien kondera. Izan dadien luzea edo laburra, ez da asolarik, gogoragarri izan dadien ber. Ganak, herjaunari poliki agurriginik, ireki zuen ahoa, eta hona nola mintzatu zen. Eta hause hartazuritzeko bilera balitz, eta gu 7, 4 edo 5 liliak izango bagina? Nik zera kontatuko nuke. Ikastolatik etxerako bidean gizon dotore bat atzetik segikanuela iruditu zitzaidanean bizitakoa. Beldurra. Entzuleek nik pasatakoaren erdia pasatzen badute ni pozik. Segikanuen gizona izan zitekeen edo polizia sekretua, edo nire osaba sekretua, ume baitzailea, eroetxetik ies egin berria. Arinduko nuen pausua, erakusleioetan geldituko nintzen. Gurutzatuko nuke bidea. Eta ezagunen batekin gurutzatuko banintz, azalduko otenioke nire susmoa eta beldurra. Keinu arraroak egingo lituzke gizon dotoreak? Edo normal paseatuko litzateke. Iradokiko nuke beldurrari aurre egindakiokeela. Buelta emango nuke eta gizonari ea ze gertatzen den galdetu. Edota beste aukera bat. Beldur eta susmo txarrak ez direla askotan betetzen, eta hobe dela positiboan pentsatzea. Gizon dotorea, erori zaidan diruzorroa boltatzera dator borondate honenaz. Ni hasiko nintzateke, zuri begira hil nahi dut, hotz zorrotz eta motz batekin. Eta eramango nuke maitasuna muga arriskutsuetara. Bizi izandako azken maitasun harreman ez idilikoa dramatizatuko nuke. Drama, dramon! Barrua askatzeko, oraindik amodioa eta gorrotoa diodan mutil zoragarri ura barrutik ateratzeko. Jakin behar du zenbat sufriarazi zidan. Asko pilo bat, baina bukatu da. Nik gure aitonak hainbatetan kontatzen zituen bere eskola garaiko pasarteak eta bihurrikeriak kontatuko nituzke. Aitona ere izan zen ume, jarriko nioke izenburua. Lehen guzu txikienek apenas ezagutu zuten, nik miretsi egiten dut, nuen, eta haiek ere hala egin dezaten nahi nuke. Aitona Miel Angel, nik ez dut ahazteko, bere altzoan entzuten nituen.